Ezinak izan ginen, izari eskorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu eztan da. Dugu eztan da. Geldi ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Ostiralean zabaldu zen berria Osakidetzak Donostialdeko ESI erakunde sanitario integratuaren zuzendari kudeatzaile Itziar Perez kargutik kendu zuela jakin zen aurrena. Mezu baten bidez eman zien bere ardurapeko langilei berria eta argi adierazi zuen hau izan zela Osakidetzak kargutik kendu izana arrazoitzeko eman zituen motibuetako bat. Osakidetzaren zuzendaritza nagusiarekin eta osasun sailarekin lerrokaturik ez egotea hain zuzen ere. Donostia ospitaleko hainbat zerbitzu buruk eta elkarretaratzea egin zuten ostiral goizean bertan Osakietzaren erabakiaren kontra. Aurrerago jakin zen Idoia Gurrutxaga erietxeko zuzendari medikoa ere kargutik kendu zutela. Hark eman zuen berria eta jakinarazi zuen telefono bidez kargua betu zutela. Bi kargua betzen ondotik bata bestaren atzetik etorri dira dimisioak azken orduetan. Dimisioa eman dute Adolfo Begiristainek Donostia ospitaleko kirurgia zerbitzuko zuzendari orde medikoak, Maite Martinez mediku zuzendari ordeak eta Loreto Market erizaintza zuzendari ordeak eta denek eman dituzte arrazoi berdintsuak dimisioa emateko desadostasun sakonak Osakidetzaren zuzendari nagusiarekin eta osasun sailarekin. Besteak beste, goitik beherako erabakiak inposatzea egotzi diote osasun sailari eta osasun sare publikoa era diktatorialean kudeatzea. Arratsaldeon guztioi gotzone sagardui Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak itxitzat jo zuen atzo Donostialdeko ESI erakunde sanitario integratuan izandako kargugabetzeek eta dimisioek eragindako krisi sakona normaltasun mezu batekin antolakuntza aldaketa suitzat jo zituen kargugabetzeak, baina ez duen zehaztu zein diren zuzendaritza aldatzea beharrezko egin duten gertaera horiek. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du eta guztien artean jartuketa koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea ESIaren kasuan partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Laster helduko diogu aipatu gaiari berriro, sagarduiren hitzok sakonago aztertu eta oposizioaren zein sindikatuen iritzia ezagutzeko lehenago baina bada beste lerrobururik. Euskal Herria Bilduk bere hezkuntza konferentzia egin du gaur goizean Bilboko Euskalduna jauregian, bertan solasaldia egin dute besteak beste Kataluniatik etorretako hainbat ordezkarik, bertako irakaspenak eta euskal hezkuntza sistemaren erronkak aztertzea izan delarik solasaldiaren helburua. Peio Txandiano Euskal Herria Bilduren programa zuzendariaren hitzartzarekin abiatu da konferentzia. Euskal Autonomia Erkidegoan Euskal hezkuntzaren alde eskuratu beharreko 11 lorpen hezkuntza akordiotik eratorriak izaneko dokumentu aurkeztu du Otxandianokor eta azpimarratu du hezkuntza akordioak jauzi bat ekarri behar duela euskalduntzean, laikotasunean eta inklusioan entzun. Euskal hezkuntza zerbitzua definitzeak aukera ematen duelako, hain zuzen ere, balio publikoa zertan datzan ondo definituta, hezkuntza tradizio euskaldun ezberdinen artean indarrak batzeko. Konkretuki, aukera ireki da eskola publikoaren bulkada berdinzalea eta ikastola mugimenduaren gaitasun autoeratzailea uztartzeko. Konfluentzia hori da bidea, eredu publiko komunitarioan antolatuko litzateken sistema publiko burujabea eraikitzen hasteko.
Bestaldetik, Felipe Gonzalezen gobernuaren azken garaian Barne eta Justizia ministro izan zen Juan Alberto Bellot estatuko indarkeria justifikatzeko azken erakustaldiko protagonista bihurtu da. Elkarrizketa batean esan duenez, torturatzea Galindok gaizki egiten zuen gauza bakarra zen, izan ere, gehitu duenez, terrorismoaren aurkako borrokan Galindo zen onena. Bada idazpenok izpide Pilar Garaialde Egiarizor Fundazioko kide izan du gaur magazinean gonbiatu nagusi gisa, eta alaxe iritzi die azken hilabeteotan entzun diren tankera honetako berbei. Bat da, lehen ukatu egiten zuten, bereiak ez zuten egin, bereiak ez egiten zer ikusik, ez dakiz zer bakin nun, eta gaur egun, esaten dute bereiak izan ziela, arro esaten dute gaina, erabateko zigor gabe sentitzen direlako, impunitatea babesten dituela badakitelako, eta gainea, azaldu nahi dute, hori egin zutela, egitea zeukatelako, eta nik uste nahi dutela gizarteak, jendarteak, hori onartu dezala gauz naturalena eta normala bezala. Eta hori benetako aberrazio bada. Demokrazia baten benetako zea bada. Foro sozial iraunkorrak ere Bellotsek torturari buruz egindako adierazpen horien balorazioa eman du eta adierazi onartezinak direla erantzukizun handiak izan zituztenek egindako kontakizun autojustifikatzailea gehitu dutenez, Jose Barrionuevoren kasuan bezala beharrezkoa da estatuaren biktimei babes politiko eta instituzionala ematea. Eskubide bera baitute bir biktimizatuak ez izateko. Konexioa egin du gaur Agus Hernan Foro Sozialeko koordinatzaile orokorrarekin entzun. Eta hor, gero eta gehiago ikusten da hemen Euskal Herrian, gero eta gehiago kontakizunaren bakarraren esparrua agortutzat ikusten dela eta poliki bagoa zela memoria kritiko inklusibo batetara eraikitzera eta Espainia mailan horrelako sektoreetan bederen, harrokeriaz eta autojustifikazioaz oinarritzen duten bere diskurtsoa. Politikarloko kontuekin jarraiki jendean bana bildu zen atzo Miarrizeko Santa Eugenia elizan, jakez Abeberriri azken agurra emateko. Abeberri pertsonaia ezaguna izan zen, bai politikan eta bai kultura arloan izan zuen jardunagatik, eta hori aitortu diote bere hiletan bildutatokoek. Eliza barruan oldarra abes batzak abestu zuen Abeberriaren zuzendari izan baitzen urte askoz. Meza amaitutakoan ordea egin zioten omenaldi publikoa. Eredu bat, eta militantea ezin hobea. Esan zuen lehendabizikoa kultura eta artea gizarteai beharrezko zaiola bizitzeko. Eta jakik zabaldu zuen, oiu hori gure Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian bentzat. Abertzalea handi bat izan zen, euskal kulturari, euskal gintzari bizia eman zion. Eta iraun duena, bai Bazela plataforman, EH-baien berean, edoen bata aldizkaria ateratzen. Horretan eta aldezai ongi eta patxuki laguntuko dugu azken egondia. 8 atxiloketa berri izan dira Korsikan abenduaren 5 goizean zehar, joan den ostegunean abenduaren lehenarekin beste 3 militante atxilotu ondotik operazio polizial beraren baitan kokatzen dira atxiloketa denak. Frantziar autoritateek 2021ko Korsika askatzeko nazio fronteko 2 talderen agerpenarekin lotzen baitituzte. 8 atxilotuak Parisera eraman dituzte. Korsika Libera alderdi independentistak atzemandako pertsonen berehalako askapena eskatu du. Adierazi dutenez, errepresio itsu baten itzulderak ez ditu inoiz euren borrokatik aldenduko. Bestak beste atxiloketa horien indarkeria salatu dute eta zehaztu ekintzaile batzuek begiak estalita izan zituztela polizia operazioan. Euskal Herritik, Euskal Herria baik bere sustengua helarazitie atxilotuei, baita Korsika Libera mugimenduari ere. Gisa honetan azken atxiloketek tentsio politiko handitu dute Korsikan atxilotuen aldeko manifestazioazko izaten ari da. Eta Gerald Darmanin, Frantziar barne ministroaren bisita bertan bera geratu izana dago ondorioen artean. Bisita hau abenduaren 8 eta 9 aurre ikusia zen, hautetsi korsikarrekin Irlaren estatusari autonomia handiagoa emateko aukerak eztabaidatzeko asmoz, baina gertakariak direla eta bisita eta eztabaida data zehatzik gabe atzeratu dira.
Eta nazioarteko kontuekin jarraiki, baina ekonomia arloan arreta jarrita Europar Batasunak bere enpresak lagunduko ditu energia trantsizioan atzean ez uzteko. Zehazki von der Leyenek agindu du laguntza publikoen araudia bigunduko dutela industria sustatzeko. Arau horren bitartez Ameriketako Estatu Batuetan han bertan egindako makinei eta osagaiei lehentasuna emango diete energia trantsizioan eta haientzako gordeko dira diru laguntzak. Legeak kalte handia egin diezaioke Europari, inbertsioen ihes bat eragin dezakelako eta horregatik iragarri du Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak laguntza publikoen arau zorrotza malgutu egingo dutela, diru publikoa errazago erabil dadin, klima aldaketaren aurkako borrokarekin bat egiten duten proiektuetarako. Ordea gurera hueltan 25. urteurrena ospatu du gaur Durangon Euskalgintzaren Kontseiluak sortu zen egun eta toki berean. Idurre Eskisabel idazkari nagusi berriak adostasunetan sakontzeko asmoa adierazi du bere lehen aurkezpen hitzartzean. Era berean, 12 urtez Kontseiluko eledun izan ondoren Paul Bilbaok auzitegien oldarraldiari modu bateratuan erantzuteko eskatu du. Mende laurden bete du Euskararen aldeko gizarte eragileen bilgune handienak. 1997ko abenduaren 6an aurkeztu zen Durangon Euskararen gizarte erakundeen kontseilua 2020tik aurrera Euskalgintzaren kontseilua izenez ezaguna. Egun eta toki berean ospatu du 25. urteurrena ordezkaritza instituzional, politiko, sindikal eta sozial zabala izan duen ekitaldian. Ekitaldiaren protagonista nagusia izan da Idurre Eskisabel Larrañaga. Idazkari nagusi kargua hartu berritan esker onak eman nahi izan dizkio genealogia euskaltzalari, euskara urputzu sakon eta ilun bat besterik ez den garaietan ez ziolako etxi, baita egun euskara itsaso zabal bat izan dadin arlo-zarlo lan egiten duten pertsona guztiei ere. Durangoko liburu eta disko azoka hasi bezperan burutu dute ospakizuna Euskalgintzaren Kontseiluko lagunek, hala bihar ere izango dute zer ospatu asteazkenerekin ekingo baitzaio 57. azokari. Abenduaren 7tik 11 458 erakusmai izango dira, landako gunean bertan eta 250 kultur ekitaldi baino gehiago antolatu dituzte adi. Erdi ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Ekaitzazpian izan da, zua berrizten ari gara, egingo dugu ez da da. Egingo dugu ez da da. Horrela astearteko lehorroburuak aipatuta iritsi daguneko argazkari heltzeko unea esan bezala Gotzone Sagardu Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak itxitzat jo zuen atzo Donostialdeko esi erakunde sanitario integratuan izandako kargu abetzeek eta dimisioek eragindako krisi sakona normaltasun mezu batekin adi. Donostialdea eziko zuzendaritza berriak eta Osakidetzako zuzendaritza nagusiak Osakidetzako zerbitzu sareari buruzko ikuspegia bera dute. Esiak, ospitaleak eta zuzendaritza taldeak Euskadiko osasun zerbitzuaren asistentzia sareak ordezkatzen duen osotasunaren alderdiak dira eta elkarri lotuta daude. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du. Eta guztien artean, jartuketa, koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea esiaren kasuan, partekatzeko zailtasunak direla eta
Izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Une honetan, zuzendaritza taldea berregituratzen ari da. Aldaketa horien oinarrizko helburua da erakundea eta herritarrei ematen dien asistentzia zerbitzuaren kalitatea hobetzea. Donostiako esiko kargugabetzeek eta dimisioek ezustean harrapatu dituzte asko, beste zenbaitek ordea argi zuten Osakidetzak azken aldian izandako jarrerak ondorioak izango zituela. Hala adierazi dute behintzat Satxelab, Komisiones Obreras edota ELA sindikatuek. Berdin, oposizioak azken egunotan gertatutakoak kritikatu du, sagarduik ez luke karguan segitu beharko Euskal Herria Bilduren arabera, eta Elkarrekin Podemosiuk eta PP Ciudadanosek agerraldi bat egiteko eskatu diote sailburuari Eusko Legebiltzarrean. Osakidetzaren desmantelamentua da ikusten ari garena, agerikoa da gizartearentzat, herritarrentzat funtsezkoa den zerbitzu publiko honen gainbera, eta oraindik ez dugu ulertzen nola jaurlaritzak karguan mantentzen duen, neurririk ematen ez duen sailburu bat egoeraren aurrean. Ponen encima de la mesa también una gestión alejada y autoritaria, que no se quiere oír a los profesionales y a las profesionales de Osakidetza, y en vez de cambiar, y en vez de sobre todo escuchar y reorientar lo que se hace hoy con Osakidetza, lo que se opta es por la vía más autoritaria. Ekonomia arlora salto Arabako negozio eta jarduera ekonomiko guztiak behartuta daude ticket-buy sistemarekin fakturatzera ie hasieratik. Kontua da Araba dendakeko negozioen ia erdiek ez dutela oraindik sistema ezarri. Nerea Garzia. Arabako Foru Aldundiaren arabera 18.000 negoziok eta autonomok egokitu beharko dute euren faktura elektronikoen sistema. Hau da, abenduaren batetik behartuta daude ticket-buy sistema berriaren bidez fakturatzera. Negozio horien artean daude besteak beste, merkatariak, kostalariak eta zerbitzu sektoretako negozioak. 2 hilabeteko atzerapenarekin egingo dute. Izan ere, hasieran urrian hasi behar ziren sistema berria erabiltzen, baina aldundiak epea luzatzeko eskaera ugari jaso zituenez, abendura arte luzatzea erabaki zuten. Hala ere, askok ez dute oraindik sistema ezarri. Araba dendak elkarteko ia erdiek ez dute oraindik lortu sistema egokitzea. Dutela beren kasura eta egoeretara egokitzen den interbiderik aurkitu. Enpresa homologatu asko dauden arren, dendak kudeatzeko softwarea hornitzen duten enpresa guztiek ez dituzte beren programak aurguneratu, ez baitzaizkien kontura ateratzen. Horren ondorioz, saltoki askok beren neurrirako konponbideak bilatu behar izan dituzte askoz garestiagoak eta denbora gehiago daramatenak. Bi elkartek salatzen dituzte existitzen den desadostasuna eta eskainei diren baliabideak ez direla nahikoak. Euren esanetan merkatari gehienei ez zaio gustatu nola behartu dituzten ticket-buy sistemara egokitzea. Beharrezko neurria dela uste dute, baina unea ez zen egokiena. Pandemiatik atera berritan eta zorrak eramanez, eurek inbertsio bat egin behar izan dute foru ogasunari lana errazteko. Arazoa ez da informazioa izan, baizik eta ogasunak ez duelako benetako prestakuntzarik eman.
Gauza korrela sistema berria erabiltzera behartuta daude Arabako negozio eta jarduera ekonomiko guztiak. Momentuz erakundeek ez dute zergarik jarriko, baina askok ez dute oraindik sistema berria egokitu. Arabatik mugitu gabe bueltan da Gasteiza, Ardo Araba azken urteetan pandemiak eten du ardoaren jaia, baina 2 urteren ondoren bueltan da edizio berria Foru Plazara adi jarraian berrikuntzei. Ardoaren jaia indartuta eta berrituta bueltatu da Gasteizko erdigunera. Azaroaren 3an 2 urteren ondoren, Ardo Arabaren karpek berriz ireki dituzte euren ateak. Pandemiak sortutako egoeraren eraginez, 2020an eta 2021an ezinezkoa izan zen jaialdi hau aurrera eramatea. Aurten berreskuratu da Ardoaren festa, izan ere Ardo Arabak zenbait nobedade dakar. Alde batetik, beste edizioetan bezala, 3 karpa jarri dira, baina aurten Aiotz plazako karpa plaza berrian izango da. 3 karpa horiek Foru plazan, Provintzia plazan eta plaza berrian kokatuta daude. Beste aldetik, aurten ere taloitegien prezioa aldatu egin da. 2019an baino 5 euro garestiagoak izango dira, 20 euro hain zuzen ere. Araba aukera polita da, gure kalitatezko ardoa eta beste edari batzuk ezagutzeko, sozializatzeko eta kontsumitzeko. Eta ez da hori bakarrik, gure sektoreri omenaldi ere bada, bai lanetan, bai upategietan eta baita lurraldeko hainbat eskualdetan ere. Abenduaren 3an karpak ireki dira eta 7 da azken eguna. Larun batean eta jaiegunetan ordutegiak goizeko 12:30 eguerdiko 3 arte eta arratsaldeko 7:00 gaueko 10:30 izango da. Astelenean eta asteazkenean berriz soilik arratsaldeko ordutegian irekiko dituzte. Upategiei dagokienez, Arabako Erriosako upategiez gain, Kabarriaz, Baizaz eta Tarongino upategiak gonbidatu dituzte. Eta horrekin batera bertako hainbat pintxo salduko dira baita ere. Aldiz ingurumenari lotuta giza ongizatean laguntzen duten tokiko ekosistemak, kontserbatzeak, biodibertsitate, klima eta garapenaren helburu globalak lortzean erraztuko lukela ondorioztatu dute hainbat ikertzailek Udane Arbeok azalduko digu. Naturaren kontserbazioa giza ongizatari laguntzen dio toki mailan zein maila globalean. Horixe ondorioztatu du Basque Center for Climate Change Ikerbasque eta Minnesotako Unibertsitateko Natural Capital proiektuko ikertzaileek osatutako taldeak. Ikerlanak orain arte mundu mailan kartografiatu den ikuspegirik osatuena eskaintzen du naturak pertsonai egiten dizkien ekarpenei buruz. Ikerketan gehiago sakonduz, kontserbazioaren ikuspegitik lehentasuna izan beharko luketen lehorreko eta kostaldeko eremuak identifikatu dituzte. Lan honek frogatu duenez, planetaren 30% eta kostaldeko uren 24% kontserbatuko balira, natura gizaki egiten dizkien ekarpenen 80%-ari eutsi ahal izango litzaioke. Naturak eskaintzen dituen giltzarrizko onura horiek izugarrizko balio kultural eta ekonomikoa dute. Elikagaien naiz edateko uraren hornidurarekin, ongizate fisiko eta mentalarekin eta ezin kalkulatuzko balioa duten kulturarloko bestelako onurekin lotuta dauden aldetik. Ikertzaileen arabera, azterketa lagungarri izan daiteke kontserbazio ahaleginek naturaren askotariko balioak kontuan izan ditzaten, espezie eta ekosistemen berezko balioak barne, pertsonek naturaz baliatzeko dituzten era askotako moduak aitortuz. Mota honetako ikerketei esker zubil lana egitea espero dute kontserbazioari eta garapenari dagozkien ahaleginak optimizatzeko interesa duten mundu osoko profesionalen eta arduradun politikoen naturbalioen artean. Hain justu aste batzuk barru bilduko da Nazio Batuen aniztasun biologikoari buruzko hitzarmena Montrealen, biodibertsitatea kontserbatu, leheneratzeko eta kudeatzeko helburu berria finkatzeko asmoz. Datu okala bestaldetik, nazioarteko astronomia elkarteak Izar planetak izendatzeko ireki berri duen deialdian hizkuntza gutxituek dute lehentasuna eta Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Planetarioen taldeak bi izarri, gar eta su izenak jartzea proposatu du ikusi. Esoplaneta bati su eta izar batik gar izenen jartza proposatu du EHUko talde batek.
Ez da lehenengo aldian nazioarteko astronomia elkarteak izar edo planetei izena jartzeko aukera zabaltzen duela. 2022 urteko deialdi honetan 20 izar planeta sistema izendatu daitezke, eta hizkuntza gutxituek lehentasuna dute. Hori dela eta Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Planetarioen taldeko kideek Gliese 486 izarrarikar eta bere inguruko Gliese 486b exoplanetari zu izenak emateko proposamena egin dute. Aukeratutako izenak suarekin erlazionatuta daude, izarraren eta exoplanetaren temperatura altuak direla eta. Izarra lurretik 26 argi urtetara dagoen nano gorri bada, eta bere gainazal temperatura 3000 zentigrado ingurukoa da. Exoplaneta superlur bero bada eta izarraren inguruan duen biraketa oso hurbila eta azkarra da. Orbitak 2,5 milioi kilometro inguruko erradioa du eta planetak egun eta erdien soilik osatzen du bira. Orbita txiki horrek 430 gradu zentigrado inguruko oreka temperaturara darama, artizarraren azaleko temperaturara gutxi gora bera. Temperatura horrek Gliese 486b bizigarri izatea ekiditen du, baina lurraren antzeko tamaina duten exoplaneten artean egokienetakoa da atmosferaren karakterizaziorako eta barne modelizaziorako. Eta hortik beretzat proposatutako izena, su. Suak babesteaz gain ere egin dezakelako. Euskal mitologian gainera etxeko sua etxeko jenioa da eta mesedeak eskatzen omen zaizkio. Garri izan da bestalde izarrarentzat aukeratutako izena, gori-gori dagoen gasezko bola baita. Oro har astronomian oso ohikoa den lan egiteko moduaz ere hitz egiten duen euskal esamolde indartsua ere bada, su eta gar. Amaitu da Euskaraldia, ez ordea bidea, mezu hori eman dute Euskaraldiaren antolatzaileek dinamikaren amaieran eta hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa sozialarekin segitzeko deia egin diete parte hartu duten herritar eta entitate guztiei. Goia Zurkijo Euskaraldiaren koordinatzaileak egin du gaur balorazioa gurean. Ikerketak emango dugu ez, ariketaren eraginaren berri, seguruena 2023ko udaberrian izango dugu horren berri, siadeko ari delako momentu honetan, ikerketa hori gidatzen, eta hori azpimarratuko genuke, hirugarren edizio honen inguruan gizartean ezaguna dela ariketa, eta horrek lagundu duela ariketaren egonkortzean, ez, gure jendarte honetan. Aldiz Euskara hizpide dugula, aipatu dugu dagoeneko 25. urteurrena ospatu du gaur Durangon Euskalgintzaren kontseiluak. Hizkuntzaren alde egitea da, ados jartzea. Kaio saldoak zerua gurutzatzeko ados jartzen direnean bezala. Hori izan zen eretzako kontseilua. Azken batean, gutxi izatetik eta sakabanatuta egotetik, denok metatzea bat eta denok indarrean aurrera joateko kemena eta adore izatea. Eta bide honetik indoa zela erakusten zigun horrek. Eskerrik asko zuetako bakoitzak zeugon kabuz, zeuenetik eta zeuen arloan Euskara itsaso zabal bat izan dadin egindako lan eskerragatik. Eta eskerrik asko, bereziki, orain 25 urte, elkarrekin aritzea erabaki zenutelako. Gurasoenariak alabearranena bere gorputzarena Izan ere Durangon bertan hasiko da bihar 57. Durangoko liburu eta disko azoka gune guztiekin eta programa osoarekin itzuliko da eta 250 kultur ekitaldi baino gehiago jasoko ditu Durangok abenduaren 7-tik 11-ara. Euskal kulturaren plaza bueltan da betiko formatuan. Durangoko azoka virtuala gogoz baztertu dugu. Liburuak ukitu, diskoak sinatu eta sortzaileekin hitz egin. Horiek dira azokaren ezaugarri nagusienak. Posi gatoz. 2 urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako. Bai, estanda. Euskal kulturaren
estanda, sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Abenduaren 7 lehertu eta 11 arte iraungo duen estanda. Aurten 57. edizioa ospatzen da eta pandemia aurreko datuetara itzuliko da. Izan ere 258 erakusmai daude. Gainera 953 nobedade aurkeztuko dira egun hauetan, gehienak liburuak, 700 hain zuzen ere. Berritasun artean, aipagarriena da espazioaren antolaketa. Edizio honetan musikak bere esparru propioa izango du. Musika plaza bertako estandetan QR kodeak izango dira. Bizitariek diskuen karatulaz gain, lan horren abestiak entzuna ahal izango dute. Pixkat, bai musika, bai kultura, orokorrean sortarazten digun sensazio hori, ez? Imaginazioarena, inglesez deitzen den mind-blowing hori, ez? Pelikula bat ikusten ez dunean, edo... Gainera, 5 egun hauetan, etenik gabeko zuzenekoa eskainiko du Hamaikak Durangoko azoka egunetan eta mundu zabalean jarraitzeko aukera izango da Smart TV-ko aplikazioari, webguneko zuzenekoari eta lurreko telebista digitaleko seinaleari esker. Gaueko prime timean kontzertu esanguratsuenak eskainiko ditu Hamaikak eta talde ezagunen emanaldiak berreskuratuko dira gaueko prime timean. Bestak beste Tesia taldeak guretzat disko berria aurkeztuko du Durangoko azokan. Entol Sarmiento taldeak eska eta rock soinuak atzean utzi eta rumba eta reggaetoia bezalako doinu berriak bilatu ditu lan berri honetan eta horretarako Einaut Elorretarekin eta Dupla Arabar bikotarekin kolaborazioak egin ditu. Guretzat diskoak musika estilo berria eskaintzen du. ETS taldeak eska eta rock soinuak alde batera utzi dituzte eta apustu berria egin dute azkeneko lan honetan. Rumba eta reggaetoia entzungo ditugu aurkeztutako 9 abesti hauetan. Apustu handia da, disko desberdina da eta bueno, ematen du momentuz jaso dugun berotasuna edo jendearen feedbacka momentuz osuna izan da. Hala ere, disko desberdina da eta pixka beldurra geneukan, ez? Hainbeste aldaketa sakon bat egin ostean, ez genekien publikoak nola erantzungo zuen, baina, bueno, ni konfiantza daukat abestietan eta momentuz, feedback onak, bai. Taldeak aurkeztu zuen lehenengo abestia Abuela Maitea izan zen. Inigo Etxezarreta abeslariak bere amonari idatzitako abestia da, eta kasu honetan akustikoan egindako lana da. Bestalde guretzat da diskoaren single nagusia, eta bertan aurki ditzakegu musika estilo berriak. Eta azkenean diskoaren kontzeptua, musika herrikoiaren edo kultura herrikoiaren nolabaiteko aldarrikapen bat da. Eta orduan garrantzia eman nahi genio nolabait lurraldeari. Horregatik ere kolaborazioak bertakoak izatea gustatu nahi genuen, ez, nolabait. Eta azkenean gaur egun niretzat erreferente diren musikariekin, esan eta baiezkoa jaso nuen, eta niretzat izugarrizko plazerra eta orea, eta gainera oso aberatsa. Gainera horietako abesti batzuk lagundu didate, abestia konposatzen, eta esperientzi polita bai. Durangoko azokan izango da taldea, euren sare sozialetan iragarri dutenez, abeslaria 5 egunetan izango da eta taldekideak gehienetan. Horrekin batera, taldeak martxoan hasiko ditu zuzeneko kontzertuak. Liburukote Zoroak Kepa Junkerak berak eman du bere diskografia osoari errepasoa ematen dion 260 horretik gorako arte liburu elebidunaren definizioa. Bilboko Arte Ederren Museoan egon zen atzo pelikularen izen bereko liburua aurkezten. Musikariak bere obra osoa errepasatu du berpiztu liburuan 40 artistaren obrek lagunduta. Durango bazkalduta mañanian gora, txarkuzulo jausi naiz ipurdiaz
Eta honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan Pilar Garaialde Iarizor Fundazioko kidari eguerdian eginiko elkarrezketarekin agurtuko zaituztegu. Juan Alberto Belloch Felipe Gonzalezen gobernuaren azken garaian Barne eta Justizia ministro izan zenaren estatuko indarkeria justifikatzeko azken adierazpenak izpide. Hala besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gagutzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Durangoko azoka, zuzenean 11an, azaroaren 7tik 11ara. Hautsenearen disko aurkezpen kontzertuak, azoka telebista saioa, gurean gaur berezia, azoka 24 orduz. Jarraitu telebistan zein sare sozialetan. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Pilar Garaialde, Iarizor Fundazioko kidea, eguerdion. Eguerdion, eskerrik asko. Aurreko asteetan ez, Jose Barrio Nuboren hitzak entzun ditugu, estatu terrorismoa egin zuela onartzen, eta oraingoan Bellok Justizia eta Barne Ministro ohiak aitortu du Intzaurrondoko torturen jakitun bazela, ez? Zer uste duzu, zergaitik ari dira horrelakoak esaten orain komunikabideetan? Bueno, nik uste hor gauza baino gehiago daudela. Estrategia badaula, paradigma aldaketa badagoela ere bai. Ez dakit estrategia horrek zenbat helburu o zenbat gauz nahi ditun, baina dudik gabe bat da lehen ukatu egiten zuten, bereiak ez zuten egin, bereiak ez zuten zer ikusik, ez dakit zer bakinun, eta gaur egun esaten dute bereiak izan ziela, arro esaten dute gaina, erabateko zigor gabe sentitzen direlako, impunitateak babesten dituela badakitelako, eta gainea azaldu nahi dute hori egin zutela egitea zeukatelako, ezta? Eta nik uste nahi dutela gizarteak, jendarteak, hori onartu dezala gauz naturalena eta normala bezala. Eta hori benetako aberrazio bada. Demokrazia baten benetako zea bada. Inok pentsatuko luke beste gobernu batzuk dituen zenbait gauz oain ontzat hartzea eskatuko balitz. Zein ondorioak argi beharko lukete horrelako adierazpenek? Azteko beharko luke fiskaltzak ofizioz bidea irikitzea. Adibidez, Barrio Nuebok, batetiken kontatzen du berak laguntze zitula eta ez dakiz zer, Maraiena hor da, baina Larretxean ere hor aitortzen du, ez da. Eta gainean, zeheratan, eta fiskaltzak ofizioz hasi beharko luke, ja Belloken kasuan ere bai, Zergatik, horre perla asko bota ditu Bellokek. Eta gero, beste alde, egon beharko luke egungo gobernun partetiken halako zea bat, aitortza eta adierazpen garbi bat, ez da, non batetiken bere erantzunkizunek eta bere ardurak aitortzen ditun, ez da, eta baita ere aldentzen den bere garaien PSOE gobernuntze gola gauza edan agertatu ziren. Baina gaurko PSOEk? Baina ez bakarrik gaurko PSOEk, eske alderdi politiko gehiago ere badaude hor zipristinduta eta erantzukizune dituztenak. Eten gerra zikinetzen hasi galekin, edo etzen hasi torturak, gauza edanak ez ziren PSOE gobernukin hasi, lehen hautiken ere bai. Orduan, dudik gabe fiskaltzak hori eta bestetiken adierazpen garbi bat aitortuz eragindako mina eta nolabait kondena bat egin ez horri. Zein iruditu zitzaizun Espainiako gobernuaren jarrera Barrio Nueborekin azalpenen ostean? Lehen esan dut aberrazioa, onartezina, erabateko onartezina. Gobernuarena eta gero hor baita ere behi da komunikabidek, ez da. Hoi Espainin nun zabaldu da, isildu egin dute. Telediariok edo, ez dakit, beste, Euskal Herrian egontzan notizi ematetiken aratago, Espainin nor jakindu oso jende gutxik. Oso gutxik. Ez onartezina da erabat. Eta gaina beharko lukela gaur egun lehen esan detena, adierazpen garbi bat
eragin duten minaren aitortza eta aldentzea bat. Aipatu duzu, ezta, Espainian, agian Euskal Herrian izan ez zuen arrabotza, ez zuela izan Barrio Nuevoren adierazpen horiek, behiokekin gauza bera gertatzen ari dela esan daiteke, zergaitik uste duzu hori? Gertatzen ari dela, Espainian ez dela horren besterako arrabotzik gertatu esandakoak esan ostean? Nik uste hor eragin handia dauketela komunikabidek. Bueno, fiskaltzak izan bali mazun ofizioz zerbait. Gobernuak egin izan bali mazun adierazpen bat, esan diten terminoetan, hori nola baite beste zabalkuntza bat izango zuken gizartean, baino fiskaltzak ez du ezer egin, gobernuak ez du ezer egin, eta komunikabidek ere isildu egin dute. Eta biktima gisa, zer sentitzen duzu horrelakoak behin eta berriro entzun behar dituzunean? Humilatu nahi gaituzte, gure mina erabat gutxietzi nahi dute, eta ez da adierazpen hori bakarrik, pentsa, zenbait ekitalditan, zenbat zeatan goresten dituzten, zenbat kondekoratu dituzten, zenbat gai judizializatzeko bidea moztu duten, guri violentzia guregan eragin duten horiei, ez? Eta noski dala mingarria eta noski dala kezkagarria baita ere, ez? Sortu nahi dan gizarte zoru etikoa. Non uste duzu duela pisu gehiago impunitateak? Eremu judizialean, sozialean, edo arlo politikoan? Bueno, hau estatu afera bat da. Eta instituzionalen erabaki asko hartu die, politikoan ere bai. Judikatura bere ere instituzioa da, eta indar handia duen instituzioa da. Eta ez da egipanik. Ez da egipanik sailkapena nola egingo nuken. Instituzioetan dudari gabe, baina instituzioetan sartzen die politikoa, judikatura. Baina impunitatea egun badagoela argi. Bai. Hor ez da zalantzarik. Norbaiten zalantza egitea badu ikusi besteik ez dauke ze arrotasunekin kontatzen ari diran. Eta ze gertatu dan, tortura kasuekin adibidez. Zein gutxi eraman ahal izan die, epaiketa. Han, ze gertatu da, kaso baten sententzia bat kondenatorio batera danen, gero Supremoak zehatu ditu, anulatu ditu sententzia horiek. Baten bat edo beste atera da, noski Jose Arregina, nola ez ba, baina oso gutxi. Eta baten batean da, kepa urrana uste dela, kepa urra igual. Estrasburgo aitortu behar izan zen hor, torturak izan ziela, Espainiako zeak ez, eta hori erabat ere impunean egin dute. Baina, gainea, ez da bakarrik zigorgabetasun eduki dutela, eske, gainea, kondekoratu dituzte, kondekorazio bakoitzek, gainea, diru bat darama, auspotu dituzte, eske, ez da bakarrik ez dutela sententzia kondenatorio bat euki. Eske, aratago dijoa, erabat auspotu dituzte. Egiari Zor Fundaziotik urteak daramatzazu ez, biktimen aitortzea, reparazioa eta egiaren bila, esango zenuke azken urte hauetan aurrera pausorik eman dela? Bueno, gainala urte asko baino lehen ez ginen existitzen, Galeko biktimaren bat, baino etzan lotzen, hori etzan lotzen gaina estatu terrorismoarekin, estatuaren violentziarekin. Gutaz batzutan hitz egiten da, interkegen biktimak, giza eskubideen urraketaren biktimak, biktimarioik ez bagendeke bezala. Eta batzuk aitortza ofiziala jaso dugu, baina horreniken milaka pertsona daude aitortza hori jaso gabe, baina milaka. Hor daude torturatuk, hor daude violentzia polizialaren ondoriozko biktimak, hor daude kartzela politikak eragindako biktimak, hori danak aitortza gabe. Oain,
Bai, badaude baita ere bideak, bai instituzio batzunak, eta egiten nahi dienak alako erroldatze bat biktimona, eta orain dela 10 urte, ez genuken pentsatuko agian momentu honetan gauden puntuan egotea lortuko genunik. Baina, alare, erraldatze horiek hori hor daude, aitortza horiek hor daude, baina hainbesteko diskriminazioa jasotzen dugu, hain desberdin tratatzen gaituzte, ez? Hor, parekotasuna iristeko oraindik bide asko falta da. Baina orain dela 10 urte adibidez, baina hobeto gaude. Azken egunotako berri bada, Espainiako gobernuak Usurbileko udalari exigitu diola plaza baten izena aldatzea, plaza horrek Jose Martin Sagardia izena zuen, zuzen ere Batallon Basko Espainolen biktima izan zen Sagardia, zenolako irakurketa egiten duzu? Bueno, barrio nago kale badake. Ez duzu beste izango. Egiaren bidean, askotan aipatzen da informazio klasifikatuen legeak, edo sekretu ofizialen legeak, zenbaterainoko pisua duen honetan. Badirudi, erreforma bat ontzen ari dela Madrilgo gobernua, baina dokumentuak luzaroan sekretupean gordetzea omen da proposamena. Zer deritzozu? Bai, 50 urtez gordetzeko. Horrek esaten duena da, guk egiarako eskubidea ukatzen zaigula, eta, lege hori kenduko balute, eta dokumentu hori desklasifikatzen balie, zer ez litzekaterako horre. Eta guk, beste da honor, bezala xe, egiarako eskubidea daukagu, eta justiziarako eskubidea daukagu, eta lege horrek lehen zegoen bezala egoteak eta orain proposatzen bezala egoteak, egiarako eta justiziarako bidea izten digu erabat. Horretarako borondaterik ez dagoela erakusten du horrek? Noski ez dago borondaterik, baina zalantzai gabeko borondaterik eza, eta gainea, Euskal zenbat alderdi politiko, zenbat erakunde dauden zipristinduta gerra zikinean eta estatuaren bortizkerian. Agerikoa da ez, lehenare aipatu duzu lehen eta bigarren mailako biktimak ere badaudela. Oraindik ere aitortu gabekoak, bizikidetza demokratikoaren kontzeptuari tiraka, zer barne bildu beharko luke horrek zure ustez? Bueno, bete beharko luke. Biktima guztik, tratu berdina izatea. Aztertu beharko litzeke zer gertatzen den gaur egungo eredu judizialarekin. Zeren, batzui erabateko zigorra, baina oso sorik izaten zaie, eta beste batzui impunitatea ematen zaie. Claro, hola ez dago bizikidetza demokratorikorik lortzeik, eta beharko luke baita ere, kontutan edukitzea, gatazka politiko bat egon dela. Gatazka politiko horrek oraindik irauten dula, eta horri heldu beharko zaiola. Zeren, edozein gizartek dauk eskubidea, bere oraina eta etorkizuna garatzea, bizikidetza hon baten eta planteamendu demokratikoetan hitz egiten ere balen bagia, bere oraina eta bere etorkizuna erabakitzeko eskubide osoa eduki behar du gizarte horrek. Hori aitortu bertzaio. Lehen aipatu duzu baita ere ez, Espainiako gobernuaren aldetik borondate eza dagoela, egia azaleratzeko, sekretu ofizialen legea moldatzeko. Uste duzu honek lotura duela, inposatu nahi dutela, marko jakin bat? Bai, zalantzari gabe, inposatu nahi duten markoa da, irabazlek, garailek eta galtzailek. Hori inposatu nahi dute argi eta garbi, eta hoi ez da parametro demokratiko bat. Ez da. Eta ez du inon funtzionatu. Demokrazia ari bali magara, Bai, marko horretan ez, zenolako bizikidetza, zenolako bakea eraki daitekeen, ez? Klaro. Bai, ezin dena da planteatu, batzuk garaile, beste batzuk galtzailek, hemen ez dago arazo gatazka politikorik,
bueno, batzui erabateko zigorra eta legearen pixu guztie ezarriko zaie, beste impunitatea emango zaie, eta hori da, momentu honetan jarri nahi duten eredua, eta hori ezinezkoa da. Onartezina da. Esango zenuke urterik urte, denbora pasala, Euskal Herrian agian beste kontu batzen, baina bertsio ofizialak alde batera gelditzen ari direla? Bai, ari da kostatzen, Ari da kostatzen, baina bai. Eta beharrezkoa da gaina, bertsio ofizial horiek kentzea, zatik bertsio ofizial horiek egin dutena da, nolabait tapatu, ezkutatu gertatu zana, eta violentzia hori zehatu zutenak impunitatean babestea. Eta, bueno, baina, bai da, pixkanak ari da, nahi. Ez dakit hain momentu onda burura atorkit Zabaltzaren kasua, ez da. Juezak esan zuen, Guardia Zibilen bertsioa zola balekoa beraren zat, eta Eusko Jaurlaritzak 2/2016 legeren zean egin duen ikerketan beste kontu batzuk azaldu diez. Instituzioen aldetik hortaz ikusten duzu ere aurrera pausuak ematen ari direla gai honetan? Bai. Euskal Elkarte Autonomoan 2016 lege horrek ahalbidetu du, momentu duntan uste 82 daudela biktimak aitortuk, oraindik asko gelditzen da egiteko. Baina, bueno, bai, eta Nafarroan ere badago ja bidean zerbait importantea izan da hori. Lege horrek ere bere hobekuntzak beharko lituzke eta saiatuko gea, hobetu dadin. Baina, bai. Baina beste alde, ez dakipanik, Eusko Jaurlaritzak, adibidez, amnistiaren babesaren egunean, ez da, ura konmemoratzeko erabili zuen metodoa, bozera mailek esalditxo bat esatea, bi egun lehenago, ez du uste horrela denik. Eta aitortza ofiziala jasotzen nahi duten biktimena, ez da zabaltzen eta ez da gizarteratzen, horre, igual, hobetu leike. Legei buruz ari garela eta memoria izpide dugula ezin dugu alde batera utzi memoria demokratikoaren legea, Madrilen onartu dena horten, zenolako balorazioa egiten duzu horretaz? Positiboa. Egia da, erakunde memorialista batzuk aurkatera direla, baina lehen zegoenarekin alderatze baldin badugu asko egin du aurrera, asko. Hobetu beharko da, bai, baina ondo ikusten dugu, bai. Belaunaldi berrietara begira, batez ere, baina egunetik egunera ez, eta urterik urtera gertatutakoa transmititzerako orduan ez, nola ikusten duzu gaurko gizartea? Informazio botere handia du, ez da? Zuzen bat informazio gehiago daukezun, zure pentsamentu kritikoare bestera batea ere ikitzen duzu, ez di garai honak horretarako, ez gai honetan eta beste batzutan, baina bat gai honetan, ez da? Halako desmemoria bat nahi da, batetiken, nahi iruditzen zait, eta badaude saiakerak revisionismo historiko bat egiteko eta beste zera batzuk eman nahi izateko, ez? Eta ez da asunto ona, nola esan. Nola uste duzu bermatu daitekela memoriaren transmisio hori egia justizia eta erreparazioaren bidean? Bueno, bideak jarri behar dira, zenbait instituzio, zenbait erakunde bat ari dira lanean serioski, ez da, memoria errekuperatzeko, eta hoiei oztopo ez eskigarri behar, erraztu behar zaie, errespetatu behar dira, eta lehen bertsio ofizialak aipatu ditugu, ez da, hoiek alboratu eta egia azaleratzeko mediok eman behar dira, bai.
Bide honetan, ikusentzunezkoek zenolako pisua izan dezakete, azken aldian ikusten dugulako, pantalla handian, zineman, dokumentalak, ikusentzunezkoak geroz eta gehiago ari direla gai hau tratatzen, biktimen memoriari buruzko ikusentzunezkoak egiten, baina zer deritzozue, guztiak dira konponbiderako bidean, guztiak dira erreparatzaileak? Ez. Pentsa, igual badaude 78 pelikula etari buruzkok. Hasi, komando txikia hau eta... Bueno, ez? Haien helburu askorena zan, desprestigioa bilatzea, bersio jakin bat ematea. Gero, badaude bestalde, beste dokumental batzuk eta era serion eta objektibo egon landu dienak, ez da. Nik gutxi batzuk ikusi ditut, baina ikusentzunezko sekulako potentziala daukea, sekulakoa, eta orduan izan leike onerako edo txarrerako zein den helburua. Duela 3 aste edo 4 aste izango, Ayusok saritu zuen dokumental bat. Etari eta euskal konfliktuari buruzkoa, bere helburue agian ez da onerako izango, nola esan, ez? Errelato batzuk ere inposatu daitezkela horien bitartez? Bai, errelaton gerra dago, bai. Agian beti egonda, baino, bai. Nola uste duzu gaindituko dela hori? Edo zin izan barko luke gakoa? Honestidadez, lehen esan dut erakunde mordo batera objektibo eta honestuan lanean ari direla, eta haiei bidea eman beharko zaie, eta... Ez da lan errexea izango, Baina hortze, jarretuko duzu ezok ere. Bai, noski, dudik gabe. Pilar Garaialde, Egiarizor Refundazioko kidea, eskerrik asko, gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei, aukera mateagatik. Horren arte.